Maldita Nerea taldea ostegun honetan ariko da Arriagan Zokian, bere pop xamur eta bereizgarriarekin. Manual para seres maravillosos disko berria aurkeztuko dute. Maitasuna modu arin, hunkigarri eta zintzoan kontatzen duen lana. Philippe Lafuil koreografoak Lau, Com Lafuil ikuskizuna aurkeztuko du Miarritzen. 4 dantzari eta 4 mundu bisual elkartuz. Dantza garaikidea, hip-hopa, akrobazia eta antzerkiaren teknikak erabiliz, aurpegi keinuen eta gorputz mugimenduen bidez, irudi imaginatiboak eraikiko dituzte. Ikusentzulei esperientzia ikusgarri eta sortzailea eskainiz. Gasteizen izango den 52 ertz antzezlanak bakardade testigantza errealetan oinarritutako istorioa kontatzen du. Isolamenduaren eta bakardadearen esperientziak aztertuz. Ozeano barean grabatutako bale baten soinu bereziek inspiratzen dute. Irudi poetiko eta koreografikoen bidez gogoetak piztuz. Niña, me escucha. Digo, señora, se la olla está en la Giralda. Eva Soriano aurkezle eta komikoa Donostiako Reale Arenan izango da ostiral honetan, Reala zuzenean komedi zirkuituaren baitan. Hainbat telebista eta irrati programari esker ezaguna egin den umoregileak, bere zigilua den umore zorrotz eta ironikoa eskainiko du. Claro que es el asesino, Eva. Es el tiburón. Euskadiko filmategiak euskal zinema eta emakume zinemagileen ondarea omenduko du datozen 3 hilabeteetan Eusko Jaurlaritzaren eta EITB-ren laguntzarekin. Zikloak film historikoak eta azken berrikuntzak biltzen ditu eta 16 film proiektatuko dira 10 saiotan, Gasteizen, Donostian eta Bilbon. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.